Yakura errenteriaren zentroan aurkitzen den peruar-japoniarra den jatetxea da. Dituzue hango eguneko eskaintzak, ardoak, menuak eta bar. Horretaz gain, pintxoak eta razioak ere eskaintzen zaizkizue. Bertako langileak oso jatolak dira, etxean egongo bazina bezala tratatzen dizuete. Han eskaintzen zaizkizun platerak zoragarriak dira eta asko disfrutatzen dituzu. Jatetxe barruan hango kulturak eta tradizioak mantentzen jarraitzen dira. Hemen duzu informazio guztia, mila esker eta bisitatu. Eta gogoratu, tokikoa beti hobe!